Kotxi izan da gaur protagonista. Ehunka bisitariren begiraden aurrean, lanean aritu da, arreta galdu gabe. Usaimena zorroztuz, aurkitu du altxorra, trufa beltza. Premio, Serafín? Sí, el premio, sí. Les damos pan, manzana y bellotas. Cuando encuentran la trufa. Ez du brintxerik, baina lurrazpian sortzen den diamanterik preziatuena da. Produkzioz eskasa eta prezioz nahiko garestia. Goizukaldaritzan erabiltzen da batez ere usaina eta zaporea bereziak dituelakoz. Ja, bigarren harrikozkorra, bi trufa puska. Con huevos escarfados, crema de coliflor. Horixe du aldeko, edozein janari arruntari boilurra botaz, goi mailako platera bilakatzen dela. Emakume honek adibidez, postreak egiteko erabiltzen du. Poner en el pastel y queda, bueno, ¡buah! 700 euroan saldu da boilur kiloa hori soainen. Batzuek erosi egin dute, bertze batzuek usaindu besterik ez, diamanteak erostea ez baitago guztien sakelen eskura.